Hala, viva la Pepa, y disfruta, hoy. Sé zuekin disfruta, beti. O sea, hori da, osasune, osasune. Hola, chatos. Amen gatoz, berriro, beste aste bete pasauta gero, galdera mordue, kontestatzea. Hala, preparados. Hala, a ver ze galdera duzkoen engontan, a ver. Mutilarekin hilabete bat egin dut eta zezua izan nahi du. Beldurra dakat, oraindik birjena naizelako. Trukorik, trukoa nina edete mati, bueno, a ver, hilabete baldin ma, egontzi alabearekin, hombre, segun se sentitzen zu mutil horreatik. O sea, ikuste mazu, gogodoko zula beharekin oteko, ba venga, animo, a disfrutar, a izute baino, claro, beti protezizu kini bileko zatela, claro, hombre, protezizu bat dekoin berda, beti, antikozetu bue, o preservatibu bue, o beste gauze batzu. Acordau, póntelo, pónselo, Hori importante, porque bestela, gainera ez dakizu mutil hori zenekin ibili dan, da, beste, enfermedade batzuk, traspasalo izke. Beti protegiute, hori seguri. Venga, bigarrengo galdera. Kaixo maite, mutilak gustatzen zaizkit, baina ez dakit nola esan lagunei eta familia. Beldurra daukat, ea zer esango duten. Jo, zu mutilak gustatzen zaizkola, familia xe, hombre, igual familia xe bizketan zeman goizu zu gustatzen zaizkutzula. Mutilek, amataik ez dit ontuek. Gainera mutilak gustatzen maiz zaizkutzu, zero ez ezo berdineku, jo, nire hori ez da pekatue, Jo, zerri mildurra daukuzu. Jo, ez que, vamos, persona geha, ez dakit, gustatzen maiz zaizkutzu mutilekin, ba, venga, ez okelo txaik, faltaria, aurrea. Azke, maite. Azke, bizi. Hala, viva la Pepa, eti disfruta, hoe. Ze zuekin disfruta, beti. O sea, hori da, osasune, osasune. Venga, viva el orgasmo. Venga, hirugarrengo galdera. Neska. Ah, neska dalako. Klaseko neska gustatzen zait. Neska, horri neska, klaro. Askotan begiratzen harrapatzen du. Eta oso ondo pasatzen dugu elkarrekin. Baina mutila daka. Zer egiten dut? Ba, beharekin itzein. A ber, ze pasatzen zakon mutilekin ibiltzealako. Eta zeratik beratzen iso nola. Eta, bueno, aklarau, aklarau. Eta iazta bat, gustatzen mazatzkutzu, ba, horrea baite. Eta idea bat dakuide eta izu neska. Ezan ezu, ba, mutilekin dakio Baina ez dakien ikusuten. Irure, bueno, hori bain ezti programunik iruta hola, uff, bain ezti programunik hola, ni bain ez. Venga, mesetan da, inuen horaxi neska batekin, mesetan, bai? Inuen, mesetan, bai? Neska batekin, ni bain ezti programun, neska batekin, baina, bueno, kin sabe? Ba, neska batekin, oien, ederki guztua. Ba, eta baina arpixik indan akordatzen ez, badak ezein dan, asko txarra. Opa! Bai? Bueno, disfruta ben nun da, jazta, izu, da punto, hori hor gertitzea. A ver, maite, gozute xue, bueno, ya, bukatzen ene ya, bia bazkaltzean iku ya, O sea, que urrungun más y mejor, berriz, vale? Hala, aio guapos, agur! Gaztea